egu berriak eta haiekin batera elkarri opariak egiteko ohitura zahar berritua. Gurean, Mari Domingirekin batera ikazkin trakets eta tripontzi bat arduratzen da horretaz. Olentzero, nor da ordea pertsonaia liluragarri hau? Enbor bat zen jatorriz. Neguko solstizioa eta eguzkiaren berrindartzea ospatzeko sutan erretzen zutena. Gerora, panpina baten itxura hartu zuen Olentzerok eta ordutik laguntalde kalerik kale eramaten dute kantuan Gabon egunean. Bizarzurik edo errege magoek bezala, Olentzerok Euskal Herriko haurren gutunak jaso eta opariak banatzen ditu gauez. Eta biurrienei ikatz pixka bat ere bai. Garai batean aurrak beldurtzen bazituen ere, denboraren poderioz asko ez ditu da gure ikazkin zaharra. Pentsa, lagun berezi bat ere egin du. Horra, Olentzero eta Mari Domingi. Izan ere, ohitura indartsuenak gizartearen dinamismoari egokitzen zaizkionak dira. Tradizioak zahar berrituz bizirauten du. EITB, gizarte transformazioan ekinean.